Javi, epa, ostras. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zauek Bueno, Javi, bai, ez da, astindu, ez da? Astindu egiten Bai, baina hori ez da maskuria, hori makila da. Hori makila da. Arratsaldeon, Javi, ongi etorri, Arratsaldeon. Bueno, hauxe da beraz mamoxorroa, Mamoxarroa, bai. Zuen jantzia. Hori da. Eta zuretzat zer da inauteria, Javi? Pues gauza handi bat. Herriko ohitura zahar bat, oso gura, eta horre parte hartzea, gauz oso gigarria eta oso pozgarria. Osea, gauza handia. Javi, zuek bi pertsonaia dituzue? Bai. Mamaxorroak esan behar dugu? Mamoxarro. Mamoxorroak eta mutxuak, Bai. ezta? Nor dira edo zer dira? Mamoxarroa ni jantzita nagona da, eta mutxua beste pertsonai bada. Joa emakumeen arroparekin jantzita, eta ezberdintasun nagusia da ez daukala panpaxiarik. Osea, ez du hotxik ateratzen. Eta nola erabakitzen duzu zein jantzi, mamoxorro zein mutxu, aukera librea da? Bai, gehien bat gaztetan, lehendaizik urtetan izteten zarenean ez daukazu igual arropa zuria, eta mutxuarena beti egoten da kontza joan dira urtetan bildutako arropak, hori ez daukana prez igual, sorteazten du eta jazten du. Eta gero badaude kuadrian batzuk beti jantzi direna mutxuz. Hori nire adibidez sekulan ez jantzi mutxuz, ozera ezin dut esan. Azalduko diguzu pixkatxo bat zure erropa, zure jazkera zer den? Bai, hori mamoxarrona da kantzontzillo zuria eta kamiseta zuria, gerriko gorria, panpaxiak, gero bi zapi buruan, estaltzeko, eta... Bi zapi buruan? Bat hau, daukaguna, eta beste alepoa. Bi zapi. Estaltzen duna, eta gero txanoa. Eta gero txanoa. Ba, txanoa gutxi erabiltzen da, oso estorbo handia da, eta argazkia, eta normalean kendu egiten da. Eta hori egiten badu ere, kendu egiten dugu, zati aportu egiten dira, eta gero karetak. Eta hori da, maskara edo katxola deitzen diozue? Bai. Hau berez ez da autentikoa, replika da. Autentikoak unan daude, osea, nahi duenak ikusi, unan ura joate dauka. Eta nola egiten dituzu, katxola horiek? Zarrak 1 urte baino gehiago dauzkate. Bai. Ez dakit inor zenbat urte dauzkate, baina baino gehiago, seguro. Eta ia daude gordeta hor ikusten dian, goikoa dira zarrak. Hor goikoak dira zaharrak? Zarrak. Bai. Hau dira zaharren replikak orain dela 2 urte egin direnak. Ja, erabekizenean gordetzea museoan. Museo bat bezala egin da herrian egoteko. Badute bere izgarri berezirik edo zerbait izan behar dutena bai edo bai, katxola horiek? Koloreak. Gehien bat kolore biziak erakusteko alaitasuna eta hori, eta gero beldurra ere sartzen dute askotan gaztetan mintza, da dugu gazteak ginela beldurra ematen zuten. Eta materiala, zer ez egiten dira? Hauek orain erreplikago latoizkoa dira, baina zarrak txapa. Txapazkoa ziren. Bai. Ados. Txapazkoa ziren. Bueno, eta zuek ere kalera atera, eta esan dugun bezala, zurra handia bezala... Bai, astindu. Astindu egiten duzu, ez da? Bai. Makilarekin. Makilarekin, bai. Hori da zuen lana? Bai, urriz makila dira, aurreko astean edo aurreko gunean egiten dira basoan, eta gero izaten denean mundu guztiaren atzetik korrikan, astintzen, ikaratzen, eta hori da berez. Bueno, haze festa antolatuko zenuketen elkarrekin, ez da? Zurrondiak eta mamuxorroak elkarrekin herria astintzeko. Gu bai, baina etortzen direnak ezakita inbesteko ezako zuten. Eta nondik dator jotzearen ohitura hau edo zergatik egiten den badakizue? Ideia berik ere ez. Beti hola ezagutu dugu, herriko zarrenak ere ezakiten nondi datorren, osea ez da hori, baina bai esaten dela, inauterik gehiena bezala fekunditatea eta usta honak eta edukitzeko jotzen dela horregatik gehien bat hori da, esaten dena zait. Javi, beste hainbat herritan ez da, aipatu dugun bezala Durangon esate baterako, ohitura hori garaibatean galdu egin zen eta gero berreskuratu egin da. Zuen kasua? Unanun beti egin izan da, berez gerra zibilekoan frankismoan prohibitu zirenean ere, jende irten egin zen. Osea, ez da inoiz geratu. Pandemian ere ez da geratu, hau jarri dezala alduen bitartean. Argi dago pandemiak ez badu geratu ez duela ez geratuko, ze beste dena bintzat. Zuek makilarekin beraz jo edo astindu egiten duzue, eta mutxuek zer egiten dute? Ba, berdina. Mutxuek ere bai, makila hartzen dute eskuan. Mutxuak ere berdin jo dezakete, egin dezakete, baina berez mutxuaren
lana edo da, nola ez duen hotxik ateratzen herritik ibiltzea eta jendean unezkutatzen den, eta gero mamoixarroia bisatzea, postetxetan dauden, dauden, gero beraien atzetik joateko. Hori da ezberdintasun daukana. Hotxik ez dakizun da bilaen mutua eta berak zelatan ibiltzen da. Ikusten zaitu eta gero esaten digu guri eta gu ja beraien jendearen atzetik gero. Eta gero amaitu ondoren etxez etxe. Ibiltzen zarete? Bai, maitzen denean, zazpiak eta laurden inguru, hartzen dugu tekitixa bat ibiltzen den egoten denean, hartzen dugu gurekin, hartzen dugu ardoa eta txampaia, etxetar eramateko eta herriko etxe guztietan joaten gara eskean. Garai batean ematen zen gehiago jatekoa, orain ja dirua. Eta baduzue jaki berezi bat baita piperro pila, ezta? Zer da piperro pila? Postre bat edo izan daiteke irina, arrautza, anixatua eta horrek egiten dena. Piperrik badu? Ez dakit zergatik piperro pila izena, baina piperrik ez dauka. Osagaiak esaten hasi zarenean pentsatut piperra aztu zaio eta badez badago piperrik ez du. Ez dauka piperrik. Piperro pilak ez du piperrik. Hori da. Inauteritan bakarrik jaten duzu ez da? Bai, normalean bai, etxeren batean bai egiten dutela hori, baina ohitura inauteritan egita da. Justo inauteria igandean da, larun bat arratsaldean elkartuko dira elkartean, egingo dituzte eta gero igandean eta asteartean emango dira luntxa ematen den elitzatarian. Eta Javi, zuretzat zer esan nahi du ohitura honetan parte hartzeak? Gauza hundia. Beti ezagutu dugu, herrikoak izatean, beti txikitatik ezagutu dugu, txikitan alderantziz, estaltzea, korrika egitea eta makillaak hartzea, eta orain alderantziz. Ematea orain, ez da? Hori da. Baina, bueno, den bezala da. Orain azten dutena, gero emango dute herrikoa bintzat. Gaztetxoetan badago jarraipenik? Bai. Nik esan nuke gure garaien baino gehi orain. Justo gure garaien egon zen salto handia batzuk herrikoak ez zirena joan ziren eta ez zuten parte hartu, baina orain bai kanpoan egon arren etortzen dira eta parte hartzen dutela.